Pilotazale amorratuen artean dago Jose Rekondo Oronoztarra. Berak bihotz eta esfortzu guztia jarri du pilotariak bestara etor daitezen. Zuere hartzain etorria edo nola? Hartzain bai. Lautan oita amarrian, ez errana, irutan oita amarrian torri nintzen, lehenbiziko aldien. Hartzain pastu nituen 4 urte terdi, da nausi nuen Arizkundarra, Arretxe. Da 4 urte terditan ja paperak indituen, bueno, orduen kontratekin heldu ginen, baina 3 urtetan azten ginen eta paperak itean nahi begin nuen, eta kontratak itiu eta bueno, paperak hartu eta torri nintzen herrire. Bueno, Arakan beharren, eskolerri gameren berriz gibelat, iduzen ziten, jauz autoko be Ameriketako hori nola bizi modu eta nola zen, pues, pixka nahi nola kusi, ja, jendia nola bizi zen hemen, eta, bueno, herrire etorri eta segiduen lan hartatu nuen, hasi nintzen kozinian lanian, kozina maite du, gustatzen zaita honitz, eta 2 urtea ditu nintzen kozinero, eta ja hemen berien eskondu nintzen, da gero ja hasi nuen eta jarri nireteko negozio nire kontu. Da, geroztiko hontan nago. Orduan Estatu Batuak badu zerbait, ez, hemen gelditu zareneako? Bueno, ni Arraun Gazteri torri nintzen 17 urtekin, eta pastu dut nire bizi gehien han. Eta behin batean labeton horien joan nintzen, aran bizitzeko ideekin, kontu hortan. Baina ez dakit, guretzat, izigarri difizile da, behin urte batzuk hemen basten dituzulek, jartzeko hango bizimodura eta hango maneratara. Ni beti irten dut eta migrantia ez da ez hemengoa eta ezangoa. Hemen ez gara amerikano soziedadian sartzen aski. Eta ja, eskualerrien lagunek izanik ere galdu dugu hango martxa. Eta pixkat, difizil txamarri jentzaigu eta han bizitzeko eta hango martxa segitzen. Hemen tipo diferentian laneko makinari gehiago eta gauzek eta gero geren lagunek eta denak indatugu hemen. Eta libre duzulei, bakizu du momentu batien obestien nora egan baduzun, nora harpatzen alduzun, o zeitzen alduzun. Eta han erdi pixke galdu bezala gara. Baina hemen euskaldunak euskaldunekin edo amerikanoekin ere ibiltzen zate? Bueno, ibiltzen gara, baina guk gehienak hemengoa batugu gure eskualdun jateko itxiak eta barrak eta hori, eta orduan gu juntatzen gara gure errazako eta horikin. Amerikanoekin bai, zautzen txugut hori, baina gu beti tiratzen dugu gure gauzetara. Eta pilotare gustoko duzu? Ja, ni pilotan izan naiz hemen nire bizi guzien. Eta gustatzen zait honitz, haitu naiz pilotan, eta jangiko eskarak ibilazitut hemengo kampeonatu guzik, munduko kampeonatu txapeldeketan egon nintzen beharritzen irutan nahi 18 ere, eta afizionatu terriblea naiz. Eta zure afizioi esker ekartzen dituzu pilotariak? Ja, orain dela urte batzuk hasi nintzen eskolarriak gan, eta bizkotola sorlasien, eta gauz bat eta beste, ja kartzen altzen manera zen unateko pilotarik, ni nahi behar nuen, hemen nahi nuen pilotako kontuk eta dantzak eta denak eutxi eskolarrin bezala. Irakutsi hemengo gaztiari eta Amerikan noien diari ere zer zen gure bizimoduan, eskolarriko bizimodu eta gure eta deportia zer ziren eta gauz hori denak. Eta jauz baino gehi hortan hasi nintzen. Eta jangoko eskarak lagundu ziten, haunitza ate egiziten jendiak, gero Inaxion partez, Inaxiokin lagun haundi nintzen, nire anaiare eskolan elkarrekin ibila dire, eta horren deman lamedio hasi nintzen, eta Inaxion lagundu nahi haunitz, eta beti ongi tratatu, eta nik telefon hartu eta telefonatzen dio, eta segiduan ateak edekitu berekin, eta nik ez diot aski eskarrak ematen ahal Inaxiori, ze favorin nahi pilotako kontuntan. Kontzeko gure izkontzak, gure gauzak eta berriz martxan. Pilotari veteranoak gazten aurka aritu dira, hau da Nagore Errandonea, Mikel Larramendiren aurka. Gaurkoan, gazteak izan dira nagusi. Oraindik ez da pilota partida hasi ere, baina giroa bikaina da. Ondotik txorizo bokadiloa banatuko dire, eta dantzaldia izanen da Luartz taldearekin. Baina hori, helduden saioan ikusteko aukera izanen duzue.